Atxaldeon, Ana Iriarte naiz, Arizkungoa eta Mastizaina. Gizonen mundua Gizonen mundua Alferan ferri Erabat alferri Emakume bari Atxaldeon, bai, ongita zuek. Hementxe gaude Arizkunden, Baztan bailaran eta, Baztango xuri ezagutzeko pres. Oraintxe gain gara mastietara ikusteko benetan mastiak badaudela Baztanen eta gero nahi bauze upategira hurbiltzen algara. Hasi ginen mastia landatzen, lehenbiziko lana izan zen mastia landatzen. 2013an Iñaki eta biok abiatu genuen proiektu hau, eta hor bakizu bizitzan halako batean zirte dozarte egin beharreko egoera batean ginen, eta krisia eta intzineko krisia, eta orduan erabaki genuen pausoa ematea eta mastia landatzea. Orduan lehenbiziko lana izan zen mastiko lana, ez mastia martxan jarri. Eta gero etorri ziren upategia antolatu eta ardoa hemen bertan egiten hastea. Ez da arras rutinarioa lan azkenean garaiaren arabera, eguraldiaren arabera eta dauden lanen arabera antolatzen dugu hastea. Orduen ez dakit, adibidez gaur eguraldi txarra zegoela, bodegan ibili naiz etiketatzen. Atzo eguraldi ona zegoen eta poda berde deitzen zaiona egiten ibili nintzen mastian. Eguraldi eta garaiaren arabera lanak ere aldatzen direlako. Orduan urtarrilan hasten gara kimaketakin, orduen urtarrilako goiz osoak ematen ditugu eta txaldeak ere kimatzen, eta hortik hasten da matxaren zikloa, ez? Eta azkenean goizero edo mastia edo bodegan, eta gero txaldetan lanen arabera eta sasoinaren arabera. Gero paperak ere horre daude egin beharrak, eta badira bertze mila lan, baina mastia eta bodega artean antolatzen dute eguna. Urtarrilan hasten gara kimaketakin, ez? Horra hasten da pixka bat urteko zikloa. Urtarrilaren hasieran abiatzen gara eta kimaketa egiten dugu. Eta hor kimatzen egoten gara martxoaren erdialdera arte dola. Eta gero egiten duguna da kimatutako, lehenik adarrak, moztu ditugun adarrak alambretatik kendu eta gelditu diren utzi ditugun adarroiek alambretara lotu. Gero, normalian udaberria abiatzen denean, hasten gara poda berdekin, belarra mozten ere, desbrozatzen, ekologikoan ari garen ez desbroze mekanikoa egiten dugu, eta udan hoxe izaten dira lanak bakantzea, belarraren kontrola eta gero tratamientoak ere bai. Eta gero, iraila bukaeran urrian, horre matxbiltzea egiten dugu, eta ardotu, hemen gure bodegan bertan ardotu. Eta gero, horre azaroa izaten da, hilabete lasaiena, printzipioz, gelditzen zaizkigu beti neguko lanak eta orduan inoiz ez da lasaia, baina bintzat lasaiena bai. Eta gero berriz ere, urtarrilan gauza bera, berriz ere kimaketa eta ziklo berri bat. Niretako lujo bada landa eremuan bizitzea eta bertan lan egitea, ez? Bizi naizen tokian berean lan egin ahal izatea, hori niretako lujo bada. Eta landa eremuan bizitzea ere bai, ez? Naiz horitzen hori lehitu nion, landa eremuan bizitzea baitu gauza honak eta hobeak, eta ni momentu honetan hirian ere bizi izan naiz urte luzez eta gustora bizi izan naiz, hiria ere gustatzen zaiz, baina momentu honetan pozik nago landa eremuan bizitzen. Ez dakit, azkenean ez dakit ezberdintasunak dena eta deusez, ez? Azkenean gaur egun ere mugitzen gara pila bat eta aukera dugu, ez? Batetik bertzera, unitzetan herrietan faltan hartzen diren edo gauza horiek baitugu hemendik kilometro gutxira eta gaur egun ez zaigu gehiegi kostatzen ere, ez dakit, zinemara Iruñera hurbiltzea edo ez dakit.
eta orduen desberdintasunak hemen lasaiago bizi gara, hor dudarik ez dago, ez, denboraren zera diferentea da, baina gero aldi berean ere bizi gara hirian bezain estresatuak edo ez dakit olako hoi da, dena da ezberdina eta aldi berean deus ez gero. Egia da, komunidadeak hemen indarra handiagoa duela, onerako eta txarrerako, ez? Eta ez dakit zer gehiago erran. Momentu honetan landa eremuan dudari gabe, duela 20 urte hirian nahiago nuen, ez dakit, azkenean bizitzaren garaiaren arabera, eta momentuko, ez dakit, nik ez dakit, edo ez ditut inkompatibliak ikusten, edo iduritzen zaiz, momentu bakotxak, nik hiria disfrutatu dut, baina orain momentu honetan ez nuke aldatuko, ez nintzateke bueltatuko hirira bizitzera, orain momentu honetan, landa eremuan gustora bizi naiz. Bai, landa eremuak baitu gauza ona unitz, eta ni gustora bizi naiz landa eremuan, eta gero adibidez aurrak ditut, eta aurrendako landa eremuan bizitzea iruditzen zait lujo bat. Lanak dituen gauza onak dire, gauza onak ditu autonomoa naizela eta nik antolatzen dudala nire eguna, nire asteatan nire denbora, hoi alde ona da. Alde ona da ere, tokian bertan hemen bizi naizela eta bizi naizen tokian bertan egiten dudala lan, alde ona du baduela aukerak kompatibilizatzeko kanpoko lana eta barneko lana, hori ere niri gustatzen zait, eta gero urtea antolatzen dela sasoinen arabera. Orduan, ez da bat ere rutinarioa. Orduan, orain zaude podatzen eta gustora hasten zara podatzen, gero podazean ekatzen hasten zarenean tokatzen da bertzelan bat, eta aukera du lan ezberdin haunitz egiteko. Mastizaina naiz, azkenean mastian ari naizelako lanean, eta mundu hori, guretako orai arte ez ezaguna, Nafarroan gainera, Kantauri isurialdean ere ez ezaguna, Nafarroan isurialde mediterraneoan egon delako mastia, baina adibidez hemen ditugu, hemendiko 20 kilometrora Irulegiko mastiak, eta bertzaldean mendebalean Txakolin mastiak. Orduan, mundu erakargarria, ederra, eta gauza guztiak bezala, baitu ere bere alde zain onak, ez? Azkenean emakume izateak beti aipatzen dugu sistema hontan landa eremua dela bigarren mailako eremu bat, nekazaritza bera ere bada gutxietxia edo egon den eta dagoen lanbide bat, eta hor emakume izatea plus bada, zailtasun horietan. Orduan, ez da erresa batez ere jendeak ez zaituelako irakurtzen mastizain bezala, azkenean ni mastian ari naiz lanean, baina jendeak hau ikusten du igual zure etxeko lanen segida bat bezala, edo batzutan emakume batek edo gizonezko batek egitea lan bera, diferente irakurtzen da, bai. Ni adibidez, egunerokoan, Iñaki eta biok aitzen gara hontan lanean, orduan, badira egun batzuk biok ibiltzen garenak hemen lanean elkarrekin, bertze egun haunitzetan bakarrik ere ibiltzen naiz, kimaketa garaian langile bat egoten da kimaketan laguntzen, eta gero, gero bai salmentarako, ekoizpenerako, eraldaketarako badugu laguntza esternoa edo, Imanol etortzen da guri laguntzera ardotze prozesu hortan, eta gero salmentako bertze hortan, bide hortan hor bai, jende gehiagokin duzuan harremana. Eta gero, alde batetik dago zure lan propioa, hemengo lanaketa, eta gero lan kolektiboa edo, eta hor, harremana dugu, Baztango Zaporeak elkarte barneko bertze ekoizlekin, Bibardoa kooperatibako bertze ekoizlekin, ordan, hor harreman sarea zabaltzen da. Landa eremuan egon da, igual duela urte batzuk emakumezko haunitzek alde egin zuten landa eremutik, duela, ez dakit, 50 urteko landa eremua eta gaur egungoa, ez dira berdinak. Duela 50 urte, 60 urte, hemen emakume, gizarte osoa, nik ez dut haunitzetan aipatzen da landa eremua, matxistagoa dela, nik uste dut ez, azkenean landa eremua eta hiria,
zera proportzioan kopuru bera dute, ez, matxismoan edo, azkenean ez da bereziki matxista, gauza da duela 60 urteko landa eremuan, hoxe nekazaria zen batez ere, ez, eta hor emakumeen lana ez zegoen rekonozitua, ez zegoen ikusia, eta beren nola hartzen da, beren zera ekonomikoa, ez zegoen bermatu, orduan haunitzek alde egin zuten hirira, lan propio bat izatera edo autonomia ekonomiko bat izatera. Eta orduan bai gelditu zela edo maskulinizatu, eta gaur egun nekazaritza ere zera maskulinizatua da. Baina ez nuke erranen landa eremua hiria baino matxistagoa denik. Uste dut egoera baten zena baten ondorioa izan dela, horre emakumek alde egin zuten, normala, gaur egun guk ere alde egingo genuke, ez, baina gaur egun ez dakit gizonez, ez dakit, ni gaur egun ez nuke identifikatuko landa eremua gizonezkoen eremu batekin. Ez, bai nekazaritza, bai identifikatuko nuke oraindik ere gizonezkoen, arrase sektore maskulinizatua da, eta gainera ikusgarritasuna ere, ez, emakumeak hor egon dira urte luzetan beti, ez, lanean nekazaritzan, eta baino ez da lan errekonozitu bat izan. Eta orduan, uste dut lehenbiziko sektorea, bai dela sektore maskulinizatu bat, baina landa eremua bereziki ez nuke erranen, ez. Nik uste dut, lan gehiago egin behar duela ikusia izateko, ez? Azkenean, aurreko batean Leire Milikua etorri zen Baztanera bere liburua aurkeztera, eta horra atera zen gaietako bat izan zen lan bera egitea, ze diferente irakurtzen den gizonezko batek edo emakumezko batek egiten badu. Eta adibidez, ez, nik gure adibidea jarri genuen, gu biok hasi ginen, Iñakita biok hasi ginen, puntu beretik, ez, proiektu hontan, eta bietako batek kanpoan lan egin behar zuela erabaki genuen, hasieran, ez, mastiari kostatzen zaielako produkzioan sartzea. Eta orduan, Iñakiri atera zitzaion aukera irakaskuntzan aritzeko, eta berari da irakaskuntzan, eta ni autonomo mastizain. Eta orduan, aldarrikatu beharre izaten dut haunitzetan oraindik ere, ez, ni mastizaina naizela, edo jendeak dudan jartzen du, ez, jendeari edo haunitzetan, ez, bier lana dut, non hasi zara lanean, duela 10 urteko toki berean mastian, eta orduan, hoi neri galdetzen diate, baina ziur naiz aldrebes balitz, ez, ni soldatapeko lan batean eta Iñaki mastian, inork ez liokela hori galdetuko. Eta orduan bai ikusten dut, diferente, emakumezkoak lan egin behar dugu, ikusiak izateko edo ez, errateko, hemen gaudela errateko. Ta orain hemen, isiune hau zaintzen, ta orain hemen, isiune hau zaintzen, enuen jakin hobeto egiten, oraindik gogoan nola. Hemen, Baztanen mastizainak gu bakarrik emakumezko mastizaina, ni bakarrik, ze mastizainak ere ez daude haunitz, gu bagaude hemen arizkunen eta oronozen badago bertze bat, orduan ez da sektore, ez da presentzia handia duen sektore bat, baina adibidez bi bardoak kooperatiban bagaude Euskal Herriko hainbat mastizain, eta horra adibidez emakumeen presentzia ere, emakume pare bat, ez dakit, 12 mastizainetatik, bi gara emakumeak, orduan, emakumeen presentzia horre ere, nabarmenki txikiagoa. Bai, adibidez hemen Baztanen sortu genuen elkarte bat, Baztango Zaporeak, Baztango ekoizle txikien elkarte bat, ez? Azkenean, gara sektore diferentetakoak, arroltzeak egiten dituztenak, edo esnekiak, edo haragia, edo, eztia, mermeladak, hainbat sektore diferentetakoak, baina denek dugu amankomunean ekoizle txikia garela, ez? Giza neurriko ekoizpenak direla. Eta ordan hor elkarte bat sortu genuen, elkarlana sustatzeko, hemengo produktuei beren balioa emateko, eta ikustarazteko Baztan bezalako bailara batean zeskaintza zabala dagoen ekoizpenetan, ez? Eta gero, mastiari lotutako, bi bardoak kooperatibaren parte gara, eta hor elkartzen gara Euskal Herri osoko mastizain ardogile ekologikoak. Eta orduan, kooperatiba sortu zen, distribuzio kooperatiba bezala, Euskal Herrian gure ardoak Euskal Herrian saltzeko asmoakin, eta ardoaren kultura berri bate sortzeko, eta hemengo ardo ekologikoi beren balioa emateko.
Azkenean produktu ekologiko bat egiteak, da gauzak ikusteko modu bat ere, ez? Eta produktu ekologikoak ez da bakarrik, guk ezin dugu tratamientotan 4 kilo kobre baino gehiago bota urtero, ez da bakarrik kopuruetara mugatzen. Produktu ekologiko bada, ekoizpena, respetuzkoa da, bai inguruarekin, zuk erabiltzen duzun lurroi ez duzu agortzen, lur horrek segituko du, azkenean berak elikatzen zaitu eta zu saiatzen zara elikatzen lur hori. Eta gero, ere bai, hoi janen duen edo edanen duen kontsumitzaileakin edo pertsonakin, eta baita hemen lanean nahi garen langileekin, azkenean ekologikoak erran nahi du, respetuzko ekoizpen bat, eta hori da, agroekologiak hortik jotzen du, respetuzkoa izan behar da, inguruarekin, naturarekin, hartzen duenarekin, eta hor lanean ari denarekin. Karo, adiez, Nafarroan, guk egiten dugune ardogintza, Nafarroan ez da ohikoa, orai arte Kantauri Isurialdean ez delakoz izan mastirik. Baina, nik horre Euskal Herriko mapa hartuko nuke, eta adibidez, Bibardoak bezalako kooperatiba batean hor argi ikusten da, Euskal Herri osoan, beira ez da ere muga handia Euskal Herria, baina izugarrizko aberastasuna dugu lurraldetan, klimatan, eta orduan, ez da gauza bera, Irunberrin, Aibarren egiten den ardo bat, Bardetan egiten dena, edo Lizarraldean egiten dena, edo Arabako Errioxan, Txakolina, hemen Nafarroa iparraldean, orduan, badugu izugarrizko aberastasuna, klimatan, eta azkenean, ekologikoan ari garenean, hori dena islatzen da ardotan. Ardo industrialetan, haunitzetan egiten den tokian, baina gero laborategi batean sartzen da, bakoitzak hiltzen du hor dagoena, ematen dio nahi dituen lebadurak edo ematen dio egiten du prozesu industrial bat, eta orduan, berdina ez, baina ia berdin da non sortzen duzuen. Ardo ekologikotan ardoak badu sortzen den lurralde horren bereizgarritasunak, eta hoxe, lurrak ematen dio bere bereizgarritasuna, klimak ematen dio, eta lantzeko moduak ere bai. Ardoarena, azkenean, ez dugu aztu behar, alkohola badela, eta orduan ez dakite horren apologia egitea ez dakit nik, baina, ardoa, nik uste dut gauza guziek bezala, horre ere konsumo ereduak badu zer ikusia, ardoa edaten baituzu 2 botila segido, horrek ez du onurarik argi dago, baina, kopa bat edateak edo baso bat edateak bazkari batean, edo, neurrizko konsumo bat egiteak, edo, nik uste dut horrek kalterik ez duela egiten, eta, bizipoza laguntzen. Baztango Xurien upeltegi tikia ikusten duzen bezala, guk 3 hektarea masti ditugu, eta hemen ardotzen dugu mastietatik hartzen dugun matxa. Orduan, iraila 2. erdialdean eta urriaren lehenbiziko erdialdean hilabete hortan urteen arabera biltzen dugu matxa, eta egiten duguna da hemen elaboratu, sartzen dugu prentsan, zukua ateratzen dugu, eta zuku hori sartzen dugu inoxeko depositoetan, desfangau egiteko, eta behin desfangatua egiten dugu, zikinkeri hori kenduta, egiten duguna da parte gehiena inoxean utzi hor bertan fermentatzeko, eta bertze parte bat egurrezko kupeletan fermentatzen jarri. Orduan, guk variedade matx mota bakoitza bere aldetik egiten du hartzidura, eta gero egiten ditugu nasketak. Guk ardo naturala egiten dugu, horrek erran nahi du, matx zuku horri guk ez diogula ezer gehitzen. Matx zuku horrek fermentatzen du matxak dituen lebadura propioekin, 2. fermentazio bat egiten du ere, malolaktikoa, eta gero adibidez inoxean hor egoten da 6-7 hilabetez, eta egurrezko kupelean iaz adibidez egontzen 10 hilabetez. Eta gero hortila pasatzen gara nasketa egin eta botilaratzera.
Claro, azkenean horre ardo baten toki beretik hartutako matxakin egindako ardoak, gero ezberdintasunak daude ekoizteko, prozesatzeko edo elaboratzeko moduan, inoxean egitea edo egurrezko kupelean egitea diferentea da, eta diferentea da ere gero hoiekin egiten dituzun nasketak. Adibidez, inoxean egindako ardoak Kiribil horrek baitu guk erabiltzen ditugun 4 matx mota. Izkiriota handia, txikia, hondarrabi xuri eta rieslina. Eta inoxean elaboratua da. Horrek egiten du ardo arinago bat, kupelekoa baino, kupelean beti hartzen du gorputze gehiago. Eta kupeletan guk egiten dugu gehienetan, izkiriota handia eta txikia eta rieslina. Hondarrabi zuri ez dugu sartzen egurrezko kupeletan. Eta gero hor kupela horietan egondako ardo horiekin ere egiten ditugu nasketa diferenteak. Okoro eta betarte ateratzen ditugu horko ardoetatik, eta hor betartek du rieslin proportzioa handiagoa izkiriotak baino, eta okorok alderantziz. Izkiriota handia eta txikia daude proportzioa handiagoan. Guk egiten ditugun ardoen artean kantidade gehien ere egiten dugu Kiribil. Guk kantidade gehien Kiribileri ematen digu, eta gero saltzeko orduan ere Kiribil erraxago ateratzen da bertzeak baino. Kiribil haize ardo harinagoa da, egoera diferentetara ongi moldatzen den ardo bada, eta betarte eta okoro ardo sendoagoak dire, eta horiek gastronomikoagoak edo bazkari baten laguntza behar duten ardoa. Bazkari bat laguntzeko egokiak diren ardoak dira. Orduan, Kiribil da gehien saltzen duguna eta gehien ekoizten duguna ere. Gure salmenta, guk salmenta zuzena handia egiten dugu, bai merkatuetan eta bodegan bertan salmenta zuzena handia egiten dugu, gero bailarako denda jatetxetan eta saltzen dugu, Baztan bidasoan, Iruin herrian ere bai, eta gero distribuzio kooperatibaren bidez, Bibardoak kooperatibaren bidez, horre gehien bat Euskal Herriko kostaldean, Donostia inguruan, Miarritz edo Nibane Loitzune, horre kosta guzi hortan ere desente saltzen da bai. Hemen dugu enbotellatzeko makina, normalean ara eramaten dugu eta han botillaratzen dugu, eta gero hona ekartzen ditugu botillaia presez, enbotellatua eta enkortxatua. Hemen egiten duguna da etiketatu, botillei etiketadora ikusten duzu, eskuzko etiketadora bada, eta hemen etiketatzen ditugu, kutxetan sartzen dugu, eta hemen dugu biltegia edo, ardoak saltzeko pres uzten dugun tokia. Eta, hoi da, guk matxari egiten diogu analitika bildu baino lehen, matxa bildu baino lehen, ikusteko ze azukre kopuru duen, horrek ze alkohol maila emanen duen, eta gero, behin ardotuta gero ere, egiten ditugu analitikak, ikusteko azideza, ikusteko CPH-a duen, eta bere parametroak pixka bat neurtzeko. Ibili naiz lan diferentetan, ikasle garaian euskarako eskolak ematen euskaltegi batean, ibili naiz zerbitzari jatetxe batean, ibili naiz ikasketak akituta gero ibili nintzen ere nekazal teknikari bezala, ikasketak egin dituen Iruñean, unibertsitatean, eta gero nekazal teknikari bezala ere ibili naiz hainbat urtez autonomo, bertze kide batekin, olako asesoria batean, eta gero 2013an hasi ginen honekin, proiektu honekin, eta orduan hor nabil autonomo mastizain bezala. Ez, azkenean sistema hau ez dago pentsatua kontziliaziorako, sistema pentsatua dago ekoizpenerako, eta orduan ez da erresa, lan produktiboa eta zaintza lan hori uztartzea, azkenean gizarte hau ez dagoelako hortarako pentsatua, ez prestatua. Eta, ni adibidez nire kasuan, autonomoa izan da, horrek alde onak ditu, egun batean aurrak erituzkero, etxean gelditzen banaiz, ez diot inori ez azalpenik, ez baimen eskatu beharrik, orduan alde hortatik ona da,
zuk antolatzen alduzulako zure denbora, baina bertzetik, inork ez du, zuk usten duzun lan hori ez du inork ordezkatzen edo ez du inork kubritzen. Orduan, horrek eran nahi du bertze momenturen batean ordu gehiago sartu beharko dituzula, ez? Eta gero, autonomoen egoera, hoi da, eszedentziak, bajak eta olako gauzak, horiek nahiko zientzia fikzioa dira autonomoen, bai. Ez dakit, ez naiz kapaz horri erantzuteko. Azkenean nik uste dut gaur egun, erabakitzen duenak landa eremuan bizitzea, nik enuk erranen eremu maskulinizatu badenik. Nik uste dut, proportzio, ez dakit proportzio bera dagoen hemen edo hirian, baina bai, nik gaur egun ez dut ikusten landa eremua maskulinizatutako toki bat. Bai, jarrera eta gauza pila bat matxista daudena, baina lehen erten genuen bezala, hirian bezain bertze. Etorkizuna zaila da aurre ikustea, baina nik adibidez gure lanbidea eta ardo ekologikoa, nik uste dut etorkizuna ekologikora jo behar duela, ze argi dago sistema honek bere goia jo duela, ez duela funtzionatzen eta hola ezin dugula luzez segitu, ze halako batean eztanda ingo digu eskuartean sistema honek. Eta nik uste dut etorkizuna ekologikoa izan behar duela, giza neurriko nekazaritza behar dela izan, eta zentzuzko nekazaritza, ez? Orduan, alde hortatik ikusten dut gero eta garrantzi gehiago ematen zaiola edo eman beharko diogula, olako nekazaritza ereduari ere heldu beharko diogula, ez da bakarrik nekazaritza behar dugula, argi dago, elikagaiak sortzeko beharrezkoa dugu, baina ere nekazaritza ereduari. Azkenean izan behar du, zentzuzkoa inguruarekin, lurraren etorkizunakin edo gure etorkizunakin, langilena eta kontsumitzailena. Orduan, ardo ekologikoen munduan bai ikusten da gero eta kontzientzia handiagoa, ardoarena beti pixkat atzeratuago edo nik ikustut bertzeko izpen batzutan lehenago eman zaiola garrantzia ekologikoari, ardotan nik ikustut gehiago kostatzen duela, ez? Ardo industrial bat eta ardo ekologiko bat bereizten, ez delako ze erresa, biztakin bakarrik, orduan, pixka bat, kontzientzia bat behar duzu, horiek bereizteko eta horiek kontsumitzeko, eta nekazaritzaren etorkizuna, nik uste dut eredu estensiboa dela etorkizuna. Izan da gure iragana eta izan behar du gure etorkizuna. Enuen jakin hobeto egiten, oraindik gogoan dut nola utzi nintzen,